Berriz, nolakoa zure posa ikustean txahaltxoak jostatzen zelaian, izutu eta gogaitik egin gabe entzuten dituzunean idi eta behien horroak? Bildotxak dabiltzanean parlantzuan nolako barregozoak? Zoazenean gaztaina dietara eta aurkitzean perretxikoak, nolako pozarekin etzoa zaita jaunari esatera, topatu ditut urdin eder bat eta urritx bi bareak jangabeak, hau bai dela bizitza kategabe eta herri handietako lotutasun eta labainkairiarik ez duena. Orain bada, zu zara guztiz ipuinzalea. Ahoa zabalik entzuten egoten zara aspertu gabe aita jaunak kontatzen dizkizunean. Lehiatzen zara zeu ere buruz ikasten eta besteei gero kontatzen. Berriz euskara egiten duzu, dela Giputzen, dela Bizkaitarren gizan. Guztira zaude egina. Beraz, alde guztietatik zor nizun zuri liburu honen eskaintza edo presente labur hau. Aurkituko duzu kanta gaitzat kata ehiztariaren ipuin zortzikoan berariaz ipinia. Baduzu nork zortziko berri bat soinuan atera eta irauten bazara zure arreba gaztetxo aipatu ditudanekin zein ederki irtengo duen katuaren zortzikoak. Aita jaunak biolinarekin laguntzen dizula. Ark ezazu bada nire borondate onaren agerpena eta gelditzen da zure agindura, zure eskutxoari muin egin naiz.